Nafarroko gobernuak eta Nordeisek 30 milioi inbertituko dituzte hidrogeno berdea ekoizteko teknologiako lantegi berri batean. Arrantza debekuen aurtengo xedapen orokorra onartu da. 2022ko datuek Foru Erkidegoan turismo sektoria berreskuratu dela berretsi dute 2019an baino 114 turista gehiagorekin. Hezkuntza departamentoak iragarri du Nafarroko haur eskola publikoak debaldezkoak izango direla datorren ikasturtean 27.000 eurotik beherako errentak dituzten familientzat. Nafarroko gobernuak eta topaguneak lankidetza indartu dute gazteen artean euskeraren erabilera soziala sustatzeko. DNA bankoaren 2 identifikazio berri Paternaingo hobian. Iruñako udalak eta Nafarroko gobernuak panteoi berri bat eraikitzea adostu dute 1936ko eta frankismoko biktima nafarren gorpuzkiak lurperatzeko. Irri zikloak 4 umore ikuskizun proposatzen ditu euskaraz martxoaren 3tik 29 bitartean Nafarroko antzerki eskolan. Nafarroko gobernuak eta Nordeis enpresak 30 milioi inbertituko dituzte hidrogeno berdea sortzeko teknologia ekoizteko planta berri batean. Proiektu hori iragarri dute Maria Txibite Nafarroko lehendakariak eta Mikel Irujo, Ekonomia eta Enpresa Garapeneko kontseilaria eta Sodenako lehendakariak. Horretarako hitzarmena sinatu dute bi aldek Nafarroko jauregian. Lehendakariak eta kontseilariak aurkezpenean azpimarratu dutenez, Nafarroak industria hori modu integralean zuzendu nahi du. Ekoizpenez ezik energia iturri berri hori sortzeko teknologiaren diseinua ere eskainiz. Halaber, honela adierazi dute. Duela 30 urte Nafarroa etzen konformatu parke eolikoak instalatzearekin eta aerosorgailuak diseinatzeko eta fabrikatzeko aukera zuela ikusi zuen. Beraz, orduan bezala, orain hidrogenoaren industriaren lehenak izan nahi dugu. Bertzalde Jose Luis Blancok, Nordexeko zuzendari exekutiboak, foru komunitateko berrikuntzaren eta ekintzailetzaren ekosistema nabarmendu du, Nafarroko gobernuak bultzatuta planta eskualdean instalatzeko arrazoi nagusietako bat bezala. Hitzarmena areto berdean sinatu dute kontseilariak Sodenako lehendakari gisa eta Nordexeko zuzendari exekutibo den Jose Luis Blancok. Akordioaren arabera, Nordeixen planta bat abian jarriko da Barasoainen eta bertan hidrogeno berdea ekoizteko erabiliko diren elektrolizagailu izeneko elementuak diseinatu, fabrikatu eta komertzializatuko dira. Foru exekutiboak Sodena sozietate publikoaren bidez naiz enpresak 15 milioi euro jarriko dituzte urren ez urren proiektu horretarako eta datozen 5 urtetan egingo dute prototipo komertzial baten garapena eta lehen edapen industrial bultzatzeko. Lehenik eta behin 35 pertsonak osatutako ingenieritza talde batek elektrolizagailuak diseinatu eta testatuko ditu, ondoren edapen industriala hasteko eta eskualdean hornitzaileak izango dituen hornitura katea garatzeko. Behin proiektua fase komertzialean eta gaitasun osoarekin izan da, zuzeneko ehunta 50 langile baino gehiagori emango die lana eta 70 milioi eurotik gorako inbertsio metatua egingo du hurrengo 8 urteetan. Itziar Gomez Landagarapeneko eta Ingurumeneko kontseilariak foru agindu bat onartu du 2023ko arrantzarako debeko aldien xedapen orokorra onartzen duena, eta Laster Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratuko dena. Bere xedea da arrantzarako aprobetxa litezken espezie ezberdinak ala nola, gaitutako eremuak, sasoiak egunak eta epealdiak finkatzea. Espezie edo modalitate ezberdinak eta aprobetxa litezken espezien mesedetan leudeken muga orokorrak ala nola bere kontrolarako prebentzio neurriak kontuan hartuta. Horrez gainera, espezie exotiko inbaditzaileen populazion kontrol eraginkor baterako neurriak hartzea du helburu, harrapaketa eta bere kasuan harrapatutako aleen ezabaketa direla medio. Antolamendu horren xedetarako urtarteak naiz masak eskualde salmonikolan eta ziprinikolan eremutan banatzen dira, Nafarroko arrantza eta izarako abenduaren 17/2005 foru legean aurreikusirik jarraiki. Pilatutako uretan eginiko arrantza bere uren isurketa hartzen duten ibilguetako arrain hazkuntzaren eskualderako aurreikusirik jarraiki antolatuko da. Ibilgu itxien kasurako, ibilgu hurbilenarekin arrain hazkuntzaren eskualderako aurreikusiaren arabera antolatu beharko da.
Esako urtegia eskualde ziprinikola dela esan daiteke. Goreneko eskualde salmonikolan eta eskualde ziprinikolaren arrantzako kirolgunetan baimendutako edozein espezieren arrantzarako arrantza lizentziaz haratako baldintza da egunero departamentoak ematen duen baimen berezi, personal eta besterezin bat eskura izatea. Berrikuntza gisa 2023 honetan izokinaren geldialdi bat egingo da, hau da arrantzatzea debekatuko da espezie hau berreskuratze aldera zeren. Sozietate publikoaren azken txostena kontuan hartuta bere egoera kritikoa da duela 3 hamarkadatik, baina okerrera egin du 2018tik tenperaturen igoeragatik eta lehorteagatik. Mikel Irujo, garapen ekonomikoko eta enpresarialeko kontseilariak eta Maitena Ezkutari, turismoko, merkataritzako eta konsumoko zuzendari nagusiak azaldu dituzten Nafarroko turismo behatokiak iaz sektore osoak izandako portaerari buruz bildutako datuak. Gainera, zientzia eta teknologia zuzendaritzak egindako lana azaldu dute, baita 2023rako lortu nahi diren helburuak ere Next Generation Fundsekin finantzatuko direnak. Behatoki turistikoak lortutako datuek sektorearen susperraldia agerian uzten dute. 1.767.125 pertsona izan ziren Nafarroan 2022 hau da. 152 turista gehiago 2021arekin alderatuta, eta 14 bat gehiago 2019arekin alderatuta. Nazioarteko turismoak nabarmen egin du gora 171 eta 151 hazi baita 2021arekin eta 2019arekin alderatuta urren ez urren. Ostatuen bilakaerari dagokionez, kontseilariak azaldu du, hoien bilakaerak desberdintasun erakusten duela, izan ere, hotelez, kanpoko establezimentuek berelako susperraldia izan zuten eta hotelen kopuruak hobetu egin ziren, baina nabarmen urteko azken hiruhilekoan. Ostatu gauei dagokionez 3.661.550 gau igaro zituzten, hau da 132,2 igo ziren. 2021arekin alderatuta eta 8,6 2019arekin alderatuta. Turismo sektorearen datuek eta 2022ko adierazle nagusiek sektorearen bilakaera oso positiboa erakusten dute Nafarroan. Eta azken hilabeteetan aipatu dugun susperraldia berresten dute. Datu horiek 2021ean lortutakoak baino askoz gehiago dira, eta ere gehiago, kasu gehienetan 2019koak baino askoz ere gehiago eta sasoi nagusikoak. Nafarroako turismo behatokiak 2022ko koiuntura txostenean bildutako datuen arabera, Nafarroan 1.767.000 bidaiari edo turista izan ziren urte horretan. Horrek esan nahi du, turistek 42,6 hazi direla 2021arekin alderatuz eta 14,1 2019arekin alderatuta. Kopuru horretatik, turista nazionalak 65 dira eta honek esan nahi du, 2019ekin alderatzen badugu, igoera 0,2koa izan dela soilik, baina bestalde, nazioarteko turisten taldea hasi da gehien 2022an, 611.000 bizitari izanez, hau da, 2021arekin alderatuz 171 gehiago, baina hemen bai, 2019ekin konparatzen badugu, azkundea 41,3koa izan da, esan bezala nazioarteko turisten kopurua. Joerek eta datuek adierazten dute gure ahalegin guztiak fruituak ematen ari direla. Argi dago landa turismoa indartu egindala, naturatik hurbil eta masifikaziorik gabe. Errekuperazio motelago, baina hoteleko ostatutik bide honetik, bertako zati handi bat hiriko turismoari lotuta. Beste turismo mota bat, aipatu behar dugu, azpimarratu behar dugu, non nazioarteko turismoa baita orain arte pisu handiena ez zuena. Hezkuntza departamentoak beste aurrerapen bat iragarri du, legegintzaldiko 3. Nafarroko aurre eskola publikoen doakotasuna prozesuan.
Kasu honetan Carlos Jimeno kontseilariak aditzera eman du, Nafarroko haur eskola publikoen sareko eskolatzea debaldezko izango dela datorren ikasturtetik aintzinera. 9.300 eurotik beherako per capita urteko errenten duten familia orokorrentzat. Era berean, Jimeno kontseilariak famili guraso bakarrentzat edota guraso bakar egoera dutenentzat 0-3 adinerako haurrezkuntzako lehenengo zikloaren doakotasuna iragarri du. Baita 10 euroko murrizketa lineal bat ere, haiztian aipatu direnekiko errenta per capitatik gorako errentak dituzten familien tarifetan. Zeinek eskolaratze tarifen berapen berri honekin 13% eta 17% arteko murrizketak metatzen dituzten. Departamentoak datorren ikasturtean bere gain hartzen jarraituko du bere udalerriko ez den haur eskola batean matrikulatzen diren kuotatik azken dauden neska mutikoentzako jangelari dagokion ordainketa. Udalerri hartan haur eskolarik edo plazarik ez dagoenean. Bertzalde 0 eta 3 urtera bitarteko haurrezkuntzako lehen ziklorako aurre inskripzioa datorren martxoaren 6an zabalduko da hilabete horretako 17 arte. Lehen aldiz, plazen esleipenerako eskaria aurkezpena hezkuntza departamentoak eta Iruñeko haur eskolen organismo autonomoaren artean baterako moduan egingo da. Hiriko udalaren mendeko 11 haur eskoletan ala nola gobernuak hirian jarrita dituen 5 era berean. Ana Ollo herritarrekiko harremanetarako kontseilariak eta Oskar Zapata topaguneko zuzendariak departamentuaren eta erakundearen arteko lankidetza hitzarmenean jasotako lan ildo nagusiak aurkeztu dituzte, Nafarroan euskeraren erabilera soziala indartzeko bereziki gazten artean. Hitzarmenak 155.000 euroko aurrekontua izango du eta euskerak 365 egun programa garatzea ahalbidetuko du. Egitasmo horren proiektu nagusietako bat erdialdeko eta herriberako gazten arteko harreman sare aktibo bat eraikitzeko lehen urratsak ematea da. Aurkezpenean zehar Ollo kontseilariak bistaratu du Euskara bidearen helburu ororen artean gazteenen artean euskararen erabilera hedatzea dagoela eta horretarako balio positibo modura finkatzen duten jarduenen antolaketa izaten duela euskarri. Era berean gogora ekarri du bertze erronka garrantzitsu bat dela bere ezagutza ohikoa izaten ez den leku haietan hizkuntzaren presentzia hedatzea. Ildo horretatik hain zuzen, haurrengan eta gaztengan antzematen den euskararen ezagutza handiena. Hortik letorke erantzi du ekimen hauen sustapenaren garrantzia. Programak zeinen xede nagusia den hiztunak aktibatuz hizkuntzaren erabilera soziala hedatzea, bigarren proiektu bat ere barne hartzen du neska mutilekin kontaktu zuzenean dauden pertsona helduengana zuzendua. Asmoa izanik haien praktika linguistikoei buruz hausnartzea azken batean, familietan hizkuntzaren erabilera bultzatzeko gaztetxonek euskeraz sozializatu dezaten babesa ematea aldera. Ollo kontseilaria bat etorri da Zapatarekin esaterakoan erakunde publikoen eta gizarte agenten arteko lankidetza ezinbestekoa dela eta euskara bidearen funtziokiko bere koordinantzia nabarmendu du. Nafarroko Memoriaren Institutuak jakinarazi duenez, Nafarroko Gobernuko DNA bankuak Antolin Egiluz Moraza eta Juan Bautista Sansano Labernia identifikatu zituen iazko uztaian Paternaingo hobitik ateratako gorpuzkinen artean. Antolin Egiluz Miranda Ebrokoa zen, 1884an jaio zen, ezkonduta zegoen eta 2 seme alaba zituen. Juan Bautista Sansano 1910an jaio zen Uldekonan, Tarragonan, eta ezkonduta zegoen. Biak trenbideetakoak ziren eta Iruñeko norteko trenbidearen geltokian egiten zuten lan. Horixe da zuzen ere Paternainen 1936ko abuztuaren amaieran hil zituzten beste 6 personekin duten lotura. Gregorio Albo, Julio Butron, Manuel Serón, Julio Peña, Francisco Belaza eta ezezaguna den geltokiko mutil bat. Iruñeko udalak martxoan irri ziklo euskerazko umori zikloaren beste edizio bat antolatu du. 4 ikuskizunak martxoaren 3tik 29 bitarte eginen dira, saio guztiak 7 hasiko dira, Nafarroko Antzerki Eskolan. Sarrerak eskolako webgunean edo txarteldegietan eskuratzen ahalko dira 5 euroko prezioan. 4 ikuskizunetarako abonamendu erosteko aukera ere badago 16 euroan. Antxoin Telleriak eman dio hasiera zikloari martxoaren 3an,
bere nekatuak bakarrizketaren aurkezpenarekin. Barre egiteko helburu bakar eta sakratuarekin zuzentasunaren mugak esploratzen saiatuko da ikuskizunaren izenetik hasita. Martxoaren 9 ostegunarekin irrizikloak euskarazko antzerki improvisazioaren aldeko apustu eginen du estena divertigarri sorta batekin. Improfestakzion, Xavier Flamarikek, Garazi San Martinek eta Xavier Artiedak bersolarien bizkortasuna zelduko diete ikuslek proposatutako gaiei. Bitartean, Meartek zuzeneko musika eskainiko du arratsalde eder bat pasatzeko barre algaraz betetako festa batean. Programatutako den 3. ikuskizuna Jon Plazaolaren irabazi izanen da. Martxoaren 22 egungo gizartea konpetitiboa, krudela eta fidagaitza da. Edozin zanpatzeko pres gaude besten gainetik eratzeko. Baina Felixek ez daki zer den hori, bizitza guztian ez du ezer irabazi ez da irabazle sentitu. Erdipurdiko izan da beti. Zikloa martxoaren 29 bukatuko da Beatriz Egizabalen Magma Mia bakarrizketarekin. Militantziatik asko baina umoretik are gehiago duen ikuskizunak ikusle mota desberdinengan gogo eta barrea eragitea du helburu. Emakumei beren sensazioei, sentimenduei, haserrei eta presio sozialari buruzko bakarrizketa feminista da.